Ba, gaur azken portuko kiroldegira eta igerilekura hurbildu gara. Hemen normalean igeriketa praktikatzen da, baina beste modalitate batzuk ere bai. Kasu waterpoloarena eta waterpoloaz hitz egiteko gaur Bidasoa 21eko ba bi partaiderekin edo bikiderekin bildu gara, Paul Aragon eta Iraia Ozkila, bueno, ongi etorri kiroletik saiora. Lehenengo eta behin, bueno, igerilekua ez dakit COVID-a kontagiatzeko edo COVID-a kutsatzeko leku bueno, gutxienetakoa edo kutsatze maila gutxienetakoa duen. Zuek nola bizi izan zenuten konfinamendu garaiura, izan ere, bueno, igeriketa lantzea oso teknikoa da eta oso espezifikoa, igerileku bat behar da, eta bueno, beste batzuek kirola etxean egin izan alzuten, baina zuek nola moldatu zineten? Bueno, esan zegutenean COVID-aren inguruko albistea, bueno, esan zegun gure entrenatzaileak entrenatzeko gure kabuz etxean. Ordan ba, genezkan materialekin etxean eta horrela, ba, pixka bat egitea gimnasioko ariketak. Eta gutxi gora bera, ba, horrela, eta gero egiten genuen Zoom day bat, denen artean entrenatzailearekin, eta da, ba, oza, zen entrenatzea bezala, baina bakoitza bere etxetik eta ikusten ginen kamara bitartez. Hala ere, entrenamendu fisikoak onuragarriak dira, baina ez da igeriketa egitea praktikoki, ez? Imaginatzen dut hori nabaritzen dela asko. Bai, azkenean, oza, asko nabaritzen da, oza, egun ere egoten gara hemen polidekeloren indian, ba, igeri egiten, eta azkenean ba, etxean egotea bakarrik fisikoa egiten, ba, gero hori oso txarra. Eta gero buelta nolako izan zen, izan ere, zuek duela hiru aste jokatu zenutelako ba, nazionalera sartzeko faseko partidua, nola izan zen berriro buelta, izan ere, fisikotik egitera, bapatean igerilekuetara, eta hilabete baten buruan, neurketa garrantzitsu bat. Bori, azkenean bakarrik hilabete bat, izan geneukan bakarrik entrenatzeko, eta oso zaila izan zen, ze egunero egon bar ginen, pos hemen pixkat gogorra izan zen guretzako. Eta, bueno, nola izan zen partidura, Bartzelonetaren aurka jokatu zenuten, Bartzelonetak egia da, ba, bueno, waterpoloan ba, instituzio handi bat dela, hemen Irunen, ba, bueno, pixkanaka areagotzen ari dela waterpoloaren kirola, baina, bueno, Katalunia aldean asko jardun izan dute, eta nola izan zen partidura? Bai, bueno, gauza da izan zela zozketa bat zei taldeen artean, eta justu duk egin zorte txarra guk, gertzu degula Bartzelonetaren aurka, ez zuela inork bere aurka nahi. Karda, bueno, joan ginen, joaztu genuen Madrilen. Bai, M86an. Eta, bueno, izan zen partidu bat oso gogorra, ose, azkenean zen talde indartsuena. Eta, bueno, saiatu ginen egiten aliketa hoberena, baina ez ziren ez dali gauzak gune izan bezala atera. Bueno, baina imaginatzen dut, partidu hori ikasteko asko balio izan zizuela, eta denboraldi berriari ekiteko, ba, bueno, esperientzia gehiago izango duzuela. Bai, oza, azkenean partidu hori ikasteko izan zen, gure entrenatzaileak berak ba, izan zigun nola jokatu genuen, eta zegin bar genuen ba, denboraldi honetan ba, hobeto jokatzeko, eta azkenean ba, entrenatzeko egun guztietan. Eta torren denboraldia nola ikusten duzu? Ba, a ber, nire aldetik nago irrikitan jazteko jolasten partida, ze azkenean gaude entrenatzen egunero, baina guri guztien teguna da azkenean ere ba, jolaste azte bukaretan. Eta, bueno, nago da bitaukat zirrara ere azteko ja jolasten partidak eta horrela. Ba, akizue noiz hasiko zareten edo federazioak esan... Ba, gure entrenatzaileak esan zigun, ba, urtarrian hasiko gerala, baina oraindik ez dakigu. Beraz, oraindik akazue denbora asko prestatzeko. Nolakoak izaten dira waterpoloko entrenamenduak? Ez dakite bakarrik waterpoloa berez entrenatzen duzuen, edo baita ere hemen igerilekuan luzeak eta barre egiten dituzuen? Bai, bueno, egiten dugu bi egunetan fisiko, eta gero horrez gain egiten dugu ere igeriketa, eta baita jaten ditugu, bueno, astean, baltakit, lau edo hiru egunetan egiten dugu taktiko, porteriekin, txuteak eta dena taktikoa dena waterpoloaren inguruan. Bai, eta gero egun batzuetan egiten dugu partidoa gure aurkan, pues, pixka bat entrenatzeko ere, nola ez dugu izango partidoak ba, asteburuetan, ba, azkenean gure artean egiten ditugu. Eta nola sartu zineten waterpoluko abentura honetan, izan ere, bueno, waterpoloa ez da, ba, behintzat Bidaso eskualdean ez da oso ohiko kirola, edo entzuten den kirola. Egia da duela urte batzuk, ba, bueno, gizonezkoen taldea sortu zela eta maila ona lortu zutela, baina bueno, ez da oso ohiko kirol bat, nola animatu zineten taldea sortzera? Ba, ni adibidez, orain dela 10-11 urte hasi nintzen waterpolora jolasten, eta ni igeriketan nengoen, baina kurtsilloetan, eta etorri zen entrenatzailea, eta esan zidanea beste gauza bat egin zari nahi nuke, eta azkenean ba, sartu nintzen.
bueno, ni asintzen bera baino berandago, ni gatzat uste dut 7 urte. Waterpolo nik egiten hemen Bidasoa 21ean igeriketa. Eta claro, iritsitzen momentu batera ordutegiekin taola ezin nuela dena ondo parekatu. Orduan, aldageletan tobatzen nintzen batzuetan ba waterpolokoekin. Esan nuena, pues niri gustatzen zait ugetan ibiltzea. Orduan igual da aukera ona, ba jarraitzeko nire modalitatean ta pues hasin nintzen horrela. Eta izan daiteke kirol bat edonor parte har dezakena, esan nahi da adibidez, igeri egitea garrantzitsua da, bai, baina inoiz igerik eta talde batean ibili ez dena parte har dezake zuekin? Bai, eta guk animatzen dugu jende guztiei, ba, gurekin egoteko, ze azkenean ez da bakarrik igerik eta baita ere, ba, gurekin egotea, eta azkenean, bueno, egia da igerik eta oso garrantzitsua, oso garrantzitsua dela, baina azkenean egunero entrenatzen lortzen dugu. Eta, bueno, azken aldian, Bidasoa eskualdean, emakumezkoen kirolak gorakada egin du, arraunean eta beste kirol batzuetan emakumezkoen kirolak lorpen handiak lortzen ari dira, zuek ere, hortza bete, maila nazionalera iristeko aukerarekin, baina, bueno, Bartzelonaren aurka kale egin zenuten. Nola ikusten duzu zuen egoera, eskualdeari dagokionez, kirolari dagokionez, garrantzia ikusten diozue waterpoloari, baloratzen zaizue? Bueno, gu jolazten dugu 12 taldeetan, oza, gure ligan daude 12 talde, eta gure bueno, irundik gertuen dagoen taldea da ur bat, Eibarren dagoena. Eta, claro, azkenean da kirol bat ez duena jende askok jolazten, eta ez da ez dara oso ezaguna. Orduan, ba, ber, hau dira, neska jolazten dugu, neska bastante ja gure taldean, eta txikiak etortzen dira ere. Baina ezin dugu alderatu ba, beste kirol batzuekin, ba, zen ez da, ez da ere esan dudan bezala lehen ezaguna kirolau, orduan. Eta zer nolako laguntzarik dituzuen edo badakizue, laguntza, udaletxak laguntzarik ematen dizkizuen edo? Ba ez, orain zegu ez dugu ematen oza laguntzarik. Orduan, hori eskatze duzue pixkat, ez? Bueno, ba, mi esker gurean izateagatik eta ea urtarrilletik aurrera zuen albiste gehiago ditugun, demoraldia azteko aukerari daukazuen. Eta pixkanaka waterpoloaren praktika areagotzen dugun eta mi esker gurean izateagatik eta hurrengo arte. Bai, eskerrik asko.